Nok esango leuke zenbat eta zenbat gauza egin leitek esan egurregaz. Hemen eskatzi inguruko gauzatxo batzuk, tresna batzuk daukaguz. Espela asko erabiltzen da egurre da, oso sendoa dalako, hau da, uretara bota ezkero, urpera joaten da. Espela, pentsaizu zelako sendotasuna daukan, ezta? Gaur egun, espela asko erabiltzen da, kollara, tenedor, eta baita, ensaladea patelera ateratzeko zerope. Ensaladea hartzeko. Honepe, espelezkoak dira, espelez egindakoak dira. Kollara bebai, kollara be, espelezkoa dugu, espumadera edo hau zerau, ostera, hau ez da espela, hau agina da, agina. Eta hau bebai, hau beste espatula edo zerau be, aginezkoa da. Hemen, hobeto ikusten da zein dan aginaren egikerea eta itxurea eta hori, ezta? Hau litzateke gixena eta hau beste ostera gixarrea litzateke, hau gorrizka hau. Egur hau, esan beharra daukat, oso zigortuta egon izan dela Euskal Herrian aspaldiko denporetatik, eta batez be, artzainak izan dira landararik gehien moztutakoak. Agin landarak esangura dut. Zer dela eta? Dana pozointzua dalako. Baina ez dutu, eskatzean, tresna pozointzuak, ez, pozointzua da, baina behin lehortu ezkero Joan Jako pozoina daukan ixerdi hori, daia orain ez da pozointzua, orain bizkaue, bardin leiteke eta etxako esatxo pasauko, ez da. Baina, agina be oso egur ona da, hau be ikalagarri sendoa dalako, begira zenbat bihotzoan eta begira zenbat urte daukazan, adartxo hone bakarrik, ikalagarrizko urte piloa dauka. Aginezko etxeko tresnape egiten dira.